Bueno, Ainara, gaur hasi eta hilaren 19 bitarten, Billabonan aniztasun astea ospatuko da. Kontatu iguzu gutxora bera, aste honen nondik norakoa edo? Bai, aste hau izango da mundua Billabonan, Billabona munduan. Eta nahi izan du deu, nolabait jatorri aniztasunean ingurun, itxena egia diagnostiko bat, gaur aurkeztuko duguna, eta hori ezagutzea ematearekin batera, nahi gendun ospatu aniztasunaren astea. Eta horren ditugu hainbat ekintza, pixkat gai horren ingurun. Aste guztien zehar, astelenetik igandera egongo da Aljiben, txaldeko 5:00 7:30 irekita egongo da jatorri anitz erakusketa, eta bertan lurralde ezberdinetatik Euskal Herrira bizitzera etorritako pertsonen testigantzak egongo die, eta baita ere Euskal Herritik kanpora joantako pertsonen testigantzak. Eta gero baita ere gaztelekukokin eta kalezitzailekin baltxorraren bila egongo da, marrazki lehiaketa bat, baita ere larun batean 18 sukaldaritza ikastaro bat, eta jatorri ezberdinetako lurraldetako sukaldarik, bertako billabonatarrak egongo die, pixka beren lurraldeko janarik prestatzen, gero kantuak ere egongo dira, hainbat hizkuntzatan, ere sargi elkartearekin, naiz bagara antolatuta ere, eta gero ondoren kontzertu bat egongo da ere larun batean, arratsaldeko 7:30. Eta, bunpaso ondauk izena, eta, baita dantza ingo dute, eta osamende politxoengoa Berdura plazan. Ekintza ugari epatu dizkiguzu, arestian lema ere esan diguzte, mundua Billabonan, Billabonan munduan. Oso lema egokia ez da gai honen inguruan mintzatitze egiteko? Bai, lema honekin egin duna esan, bada Billabonan eta Euskal Herrian bazkenen jatorri ezberdinetako pertsona gaudela, gaur egunen ematen du, gaur egun etorri diela pertsona berrik, baina azterketa honetan ikusiko duen bezala, azkeneko mende terdin, badare hainbat migrazio mugimendu, bai Euskal Herritik kanpora lehen esan bezala, edo handik honea etorritakok. Orduan, nahi gendun, nolabait hori aintzat hartu, eta mundu bat Billabonan dagoela, baino baita ere Billabonan munduan dagoela, ez? Honek ere Billabona edo Euskal Herri kokatu nahi do munduan. Aipatu dugu hilaren 19 bitarten izango dela aste hau, nolatan sortu zen aste hau egitearen oinarria edo hasiera hau? Bai, hasiera leheno pixka eta aipatu eten bezala da diagnostikonen aurkezpena da itzakie. Eta guk diagnostikonekin nahi genduna da, nolabait prozesu, alderdi kuantitatibo bat aztertu, eta gero horrekin batea prozesu parte hartzaile bat martxan jarri, eta pixkat filosof, eta nolabait elkarbizitza edo sustatzeko erremintak eta bilatu. Horretarako prozesu parte hartzaile bat jarri nahi dugu martxan. Eta azken honen helburu da nolabait aitortu Billabonan edo Euskal Herrian jatorri ezberdinetako pertsonak gaudela, eta aitortzearekin batera nolabait sujetu horiek aktibo bihurtu nolabait Euskal Herri edo hemengo herri bilakatzeko eta elkarbizitzarako erreminta horiek bilatu asmoz. Oso gitarra kargatua duzue egun hauetan zehar, ziur nago jende asko gerturatuko dela Billabonara, pantailaren bestaldean dauden horiek nola animatuko zenituzke? Animatuko nituzke esanez, hainbat ekintza ezberdin daudela, azkenen aste honen helburu baita da elkar ezagutzeko espazioak bilatzea, eta aukera paregabea dela justo horretarako, munduko beste tokitako eta bertako jendeen artean, gai hau mahai gainen jarri eta elkar ezagutzeko.